luzeetan pozigaz, gazto aurten bai agenda lepo 2 urte zer gabe, baina listo hasi da. Bagoaz denak batera Ordiziko ferira. Ara hortxe dago, Naroa? Jepa, miren! Zeite zola jantzita? Naroa, Ordiziko ferira goaz, baserritarez jantzita etorri behartzan. Ze Ordiziko ferira? Munitxeko garagardo azokara guazela. 3 egun eskatu ditut lanean horretarako, 3 egun, joder! Naroa, lasai, A ber, nola izango da maiatzean garagardo feria? Oktoberfest deitzen bada, oktober, urrian da. A ber, miren, barkatu, 2 urte pasa ditugu pandemian. Izan daiteke oktober, maiatza, o lo que sea, baina maiatzen garagardo azokara eta Munitxera goaz. Bueno, pakia behar dugu, Ordiziko ferira goaz, eta baserritarrez jantzi gabe ere utzuko izute sartzen, beraz, venga, guazen bila. Beitu, Eki! Zeiza baserritarrez jantzita miren Alemanira guazta. Izan dizut, haure garagardo azokara dator. Nola garagardo azoka? Ez algoaz Frankfurtera bertako liburu azokara. Horretik ekarrituzu gafapastak intelektualitxu hartzeko ez, Eki, ez! Eki. Ordiziko ferira goazela, baserritarrez jantzita. Baina izuen nik konpromisoa hartuta daukat. Kronika bat inberdet, hau 11-arako, hau oso garantzitsua da mundu mailako aktualitatean. Bai, ezagit, liburuak asmatu beharko dituzu, saltxitxen irautza, gaztaren zuloak nun, ezagit, olako zeo zer, bestela? Bueno, bale, eskerrak tesak bintzait ondu ulertu zuen, zatek atzo saltzean arropa prest daukala, beraz, tesa jantzita etorriko da. Hortxe dator, tesa baina, Dantzara, Sevillana daia, guazegu dantzara. Zer, eskak, non nutzi duzue faralaisek jantzia, maletan. Eta zon miren, folklorika hitza berrasmatu nahian edo? Tesa, noren letxe ustezu guazela ba? Sevillara, ba? Apirileko, feriara. Tesa, bukatu da, pasa da. Ez dituz ikusi boseko babosoiek Twitterren eskerrak bukatu dan. Bai? Eskerrak bukatu dan. Bueno, eskak, nahikoa, Ez goaz, ez Munikera, ez Frankfurtera eta ez Sevillara. Ordizira goaz? Ordizin ere apirileko feria ospatzen da, bera, diversitatea ospatzen den herria zen polita. Tesa, Ordizira goaz. Ordiziko azokara. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Oi, ama! Gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean ez zaudeten hoi. Bienarioi bitarrei bietan jarrairi. Alegia, urrungo astean, 100 saio betetzen ditugula. Redios! Hola, ba, ja buruak egin, haupa zuek, baina lehenengo galdera, Eki, zergatik jarri dezu Rage Against the Machine, baldin eta zergati bat behar badu, ez da, eta txioren bat edo? Bai, zergatia, YouTubeko, ustez, Ukrainan azaldu baldin bada, guk Rage Against the Machine ekarri dizuegu izan ere, ia bakarrak izan dira mundu mailan emakumeen erreprodukzio eskubideak zalantzan arriskuan daudela oarte gauzi duten bakarrak izan direlako, besteak beste Ameriketako estatu batuetako gorenak dagoeneko makineria martxan jarri duelako. Eta txioari buruz galdetu didazu, Naroa, txioa ikusteko aukera baldin badaukagu, grafikoki erakusteko modua izan da 100 saio betetzera goazelako datorren asteazkenean, eta hori dela eta bizun zenbakiare laster martxan jarriko dugula iragartzeko iragarki bat izan da. Zergatik, konkisen 0,0 bat aurrekontu zatik txiki horrekin konformatzeko prest bagaudelako, eta bestela greba deialdia honezkero martxan jarriko dugulako. Greba deialdia oportara joateko eta beste 100 saio bete ahal izateko. Bikain, alegia, beraien txankleten aurrekontuekin, guk 100. saioa egin dezakegula. Hori da, eta horrexagatik Rage Against the Machine, Calm Like a Bomb. Eta gaur ere beste behin beltz, izan ere badakizue Ukraina esan du Bono eta handabiltza, Bono eta seguruan ez dira gehi jungo Palestinara, eta Palestinan azken egunetako albistea ez da, Shirin Abu Akleh kazetariaren eriotza baino, erailketa Israeldarren esku.
Abu Akle, agurreta hore, beste kazetari bat, beste emakume bat. Hor ikusi duzue, bigarren intifadan Al Jazeeran hasi zen lanean, eta gaur arte, ere helduten arte. Neskak, albiste tristeak, berriz ere honen inguruan, eta emakume bat, eta kazetari bat, eta prentsa askatasuna, eta prest txalekuarekin. Israelen, Gabon, azteko. Gabon. Bai, berriro Israelen, eta txarrena da impunitatea da hitza, ez? Ez dela ezer gertatuko. Hori da tristeena, ez? Bapatean horrelako gertakari batek gauzak aldatuko balitu, nolabait mereziko luke, edo arrazoi bat ikusiko zenuke horren atzean. Baina ez da ezer gertatuko. Hori da, niretzat ikaragarriena. Bai, batzuek zenbateraino impunitatea duten gauzak egiteko, Estatu Israeldarra da adibide nabarmenetako bat, ez? Al Jazeerako kazetari bat ezaguna ere hil dute eta inorrez da asaldatu. Asensio foru diputatuak atera da aste honetan entrevista batean esanaz normala dela, Ukraina bezalako inbaditua izan den herrialde bateri armak ematea bere burua babesteko, noiz bidaliko dituzte armak, Estatus Palestinarrak bere burua babesteko, zenbateraino dian impuneak ikusi ditugu asteburu honetan sionistak Bilbon egin dituzten sarraskiak impunitate osoz, batzuek impunitate osoa dute. Hori alde batetik, eta bestetik, kazetaritza zenbateraino da arrisku handiko langintza, eta zenbateraino dauden maila ezberdinetako kazetariak zeratik. Azkenean emakume hau Al Jazeera bezalako edabide indartsu baten parte da, eta hau gertatu zaio eta iritsi zaigu, baina azkeneko aste honetan Mexikon 3 kazetari ere hil dituzte, eta hori ez da atera hemengo edabide bakar batean. Beraz, berriz eren agerian uzten da guztion bizitzak ez dutela prezio berdina. Ez dute prezio berdina, hori argi dago, hor dago ere Pablo Gonzalezen kasua, oraindik ere Polonian dagoela atxilotua, eta inorrek ez du zipitzik esan horren inguruan. Beraz, kazetari batzuk balio dute, beste kazetari batzuk ezein beste, eta prentsa askatasunak gaur egun olako herrialdetan ikusi dugu gutxi asko. Azken finean, indarkeria matxista beste behin ere izango dugu eztabaidagai, hitz egiteko gai. Izan ere, bai, ikusten ari garenean gero eta beltzago historia, datu hauek ere atera dira. 6% igo dira indarkeria matxistaren inguruko datuak, eta hori salatzen dutenak. Datu beltzak, hortxe ikusten genituenak, nola igo den igoera nabarmen hori, 848 biktima, beste behin esan da, salatzen dutenak. Zenbatek ez duten salatzen 1000 arrazoiengatik ez da, beraz, datu oso beltzak, beste behin oso beltzak. Pentsatu nahi dut, behar bada orain, gaur egun gehiago salatzen dela garai batean baino, eta horregatik agertzen direla kasu gehiago. Pentsatu nahi dut, edo ez? Ziur nago baiez ala dela, zatik garai batean erabat normalizatuta zegoen, eta kasurik larriena bakarrik agertzen ziren, edo ez ziren agertzen. Baina albistegien alde txiki, egunkarien eta alde txiki batian agertzen zen, eta gaina batzutan, la mato por amor, eta holakoak agertzen ziren. Bueno, la mato por amor jartzen bazuen, gaitzerdi, baina normalean muere baina justifikatuz, indarkeri hori justifikatuz, eta gauz horiek aldatzen ari dira, eta orain salaketak gehiago ematen dira, baina horrek ez du larritasunak entzan. Izugarria da, zenbateraino eta gazteen artean zenolako kasuak ematen diran, oraindik ere egiteko asko dugu, hasi gaitezen gure semeak, gure ondorengoak, gizonezkoak, erabat euren heziketa aldatzen, zeratik neskak beti ez gaituzte
kontuz ibili, eta horrek ez du funtzionatu, beraz, buelta eman behar zaio. Oso deigarria da, eta barkatu insistitzen, baina hori ez, kazetaritza, ni ez naiz kazetaria eta baina medioetan nola dan narrazioa, ez, nola kontatzen diren erailketa hauek. Eta oso bitxia da, ez, aztertzen edo hori ere konstiente egiten duzunean, konturatzen zara, iristen zaigun informazioa beti dela, dago nolabait manipulatua. Beste kasu batzutan erailketa asesinado, oso argi agertzen diren bezalaxe, emakumeen kasuan beti da muere, eta presunto, hori bortxaketekin ez, presunta violazionez barkatu. Izango da presunto violador, en todo caso, baina bortxaketa gertatu da, lapurreta gertatzen den bezalaxe. Orain dela egun gutxi gertatu zen ez da, futbolari, lehen mailako futbolari batek, neska bat bortxatu, jazarri, brutala izan zen neska hori egin ziotena, eta titular nagusiak izan ziren. X futbolari honek bere bizitza izorratu zuen gau ura futbolariak. Hori da pixka zindan irakurketa ez da? Aditzak nola edo ala erabiliz, tipoa biktimatzat edo biktima bezala. Gau txar batek bere karrera ondatu zuen. Gaixoa, ez? Oraindik ere kolpe batzu eman barkozkio sorbaldan esan ez gaixoa. Bai, izugarria da oraindik zenbat daukagun egiteko eta zoriontzekoa da salaketa jartzera ausartzen diren emakume guztioiena, zeratik askotan zaila den prozesu bat da, maite dezun norbait, etxean duzuna, zaila da, ez da bat ere erresa horrelako egoera bat kudeatzea, bera salaketa jartzera ausartzen zeaten hoiei zorionak, eta denak egon behar dugu salaketa jarri duen horri babesa emateko. Salaketak arrazoi bat izaten dute, eta nahikoa da salaketak zalantzan jartzearen joera zikin hori. Gero, badago bestalde diskurso simple hori ez. Jode, baina hain gaizkia zaude berarekin zergatik ez duzu guztien, mesedez, badakigu zer dan ez. Bikotean bizitzea edo maitatzea, edo dependentzia ekonomikoa, edo kuelgea izan daiteken ez. Baina jende askoak egiten du irakurketa simple eta Utz dizagun alde batera diskurso simplista horiek, eta bada beste indarkeria mota bat, eta da indarkeria ekonomikoa kasu honetan. Izan ere, oraindikan soldata arrakala izugarria da lanbide guztietan, eta oraingo honetan emakume garbitzaileen soldata arrakala. Izan ere, emakume garbitzaile batek soldatak ikusita, nomina ikusita, gutxiago kobratzen dute gizon garbitzaileek baino. Eta horregatikan emakumeak, Bizkaiko emakume garbitzaileak kalera atera dira. Hori ez da, esaten zutena lan hitzarmen duin batengatik. Izan ere, oraindik 2022 urtean, hortan gabiltzan, eskak lan berdina egiten dugu. Nik berdin jasoko dut erratza, berdin zuzenduko dut bilera bat, edo berdin jarriko dut torroilu bat. Baina zuk, 200 gutxiago irabaziko dituzu. Beste kaso batzutan ulertu daitek, inoiz ezin da ulertu, baina batez besteko bat egiten denean, esaten denean emakumeok ezak emateuneko gutxiago kobratzen dugula. Baina kasu honetan, ze justifikazio dauka. Nola justifikatzen duzu? Hor, paperaren gainean, kontratua hortxe daukazula, emakumea izanagatik gutxiago kobratzea. Lan batzuk espezifikoki emakumeei zuzendutakoak direla, ez da gauza bera komunak garbitzen aritzea, edota kale garbitzaile izatea. Batzuk gizonezkoek... Horrela justifikatzen dute? Sektorean, azpisektoreak daudelako, eta sektore horietan gehiengoa gizonezkoa denean baldintzak hobeak dira, gehiengoa emakumezkoa denean baldintzak behera doaz oroar. Horregatik alderatze hori ez, kale garbitzaile batek, edota lehen arreta zerbitzuetako komuna garbitzen dituen emakume batek ez dutela inondik inora pareko kobratuko oso paretsuak diren, eta askotan gogorragoak diren,
hainbat arrisku arrazoigatik, zera bi ez. Eta bigarren puntua bada soldata arrakalarena, baina bada beste puntu bat, eta da profesionalizazioarena. Eta hori da, emakume futbolarien kasua, orain gutxi albiste dela, baina urtetan profesionalaritzeko aukerarik izan ez dutena, ezta? Bai, hain zuzen ere, orain futbolari ez ari zarela, oraintxe izan dugu gainera, ez da, agur bat izan dugu, Erika Vázquezena, hain zuzen ere atletikeko jokalari hau, 20 urtez egonda eta jada esan du, botak alde batera utziko ditut. Zenbat Erika Vázquez beharko genituzke, zenbat Ainhoa Tirapu ikusi genitun ere, ez da, futbol profesionalean. Eta denon galdera da, 20 urte eta gero, lepo, diruz, jubilatuko dira, ez da, utziko ditu botak. Ez dut uste baino benetan, Erika eta Ainhoa askoz gehiago, emakume profesionalak futbolean. Zer nahi dezu esatea, oso eroserki polita da atletikena, hoxe eginean komendatzen eta kantuan ere bai, mindua sentitzen diana, zuen arazoa. Baina esandakoa, Erika Vázquez gehiago behar ditugu ez da neskak, bada nahikoa. Aberatsa ez dira aberastuko, baina emakume gehiago profesionalki soldata arrakala horren menpe. Bai. Eta esango dizute, ez dute hainbeste ez, gizuen beste diru generatzen. Bueno, guazen popularra egitera emakume futbola, jendeak gizonek ere hartuko dutelako seguru nago. Bai. Azkenean, futbol zalea denak, zergatik gustatzen zaio futbola, kompetizioa ikusten duelako, edo ez? Edo koloreak sentitzen dituelako, berdin sentitu ditzake emakumeen kasuan. Orduan bultzatu dezatela emakumeen futbola. Baina denok dakite Ronaldo zein dan, Pikek egin duen azkena, ez dakize, baina Enara Vázquez, Erika Vázquez barkatu jende gutxiago. Beraz, Erika, muixutxo bat. Orain galdera trampa bat, badakit Tesari eta Mireni pila bat gustatzen zaizkiela nire galdera trampak. Zaiet? Mirenek erantzen du. Esango banizue, Frantziako turra, ze esatia zue? La Tour de France, zez nahi ez. Hau eta bere poliglotismo hau, la Tour de France. Bai, la Tour de France. Ze polit. Tour de France, eta esaten badizue txirrindulariak, turreko edo... Turrekoak edo txirrindulari profesionalak ezaizkiatzue. Bernard Hinault. Edi Mers. Miguel Indurain. Perico Delgado. Ekimov. Neskaren bat? Ondo, galdera erantzuna, nik ere ez nuke jakingo erantzuten, hori da beste gol bat sartzen digutena, baina txirrinduan. Eskerrak emakumezkoen bira ere martxan jarri dara. Sí. Emakumezkoen itzilaren aurkezpena hortxe maiatzaren 13-tik 15-era eta mailota. Eta hori, emakume txirrindulariak baditugu. Beraz, berei ere indarra eta emakume gehiago Joanes Marribata bai, baina emakume gehiagon izena beharko genuke, ezta? Bai, azkenean kirola praktikatzen emakume asko dabiltza eta horiei bisibilitatea eman behar zaie, batez ere atzetik datozenak erreferenteak eduki ditzaten, ez haien gertatu guri bezala, ez genituela, ez, emakume erreferenteak. Bueno, ere ez genuke txirrindularitza. Ez, zuketan seguru ez. Baina hori da norberaren joera da. Bueno, estatikoa jarri etxean da, Ez, guk gehiago izango gineke natazion sinkronizada. Bai, zerbait horrela. Okerrena imaginatzen zaituzte dela, bueno, ontaz... Egin dezakezu berriz tesa? Bai, ikus dezaten...
Eta orain hanka gora. Jartzen gapiak Berriz. Eta biak bera, Hortxe, batera. ikusten duzu, hau zer da, igeriketa sinkronizatua. Bai. Sinkronizatuak, ikusi Bai. duzue, ze sinkronizatuak gauden saio honetan. Bueno, esandakoa, emakumeen profesionaltasuna, eta gu beti esaten, emakumeak ardura karguetan ez daude gehiegi, nola ez, ba gaude, zein da bat, Paz Esteban. Ai, oida, danana. Eta beste bat, Paz Esteban, zeneiko zuzendaria, eta zer egin diote? Lepoa moztu. Esperanza Casteleiro Llamazares va a ser la nueva directora del Centro Nacional de Inteligencia. Usted habla de destitución, yo le diría de sustitución. Una funcionaria del centro por otra funcionaria del centro, por una funcionaria del centro que lo conoce perfectamente, que lleva casi 40 años. Creemos que es absolutamente imprescindible dotar de medios al Centro Nacional de Inteligencia para que, como lo está haciendo ahora, pero mucho más reforzado si cabe, precisamente por las amenazas, pueda tener ese papel importante que está teniendo y que sigue teniendo en la comunidad internacional de inteligencia. Queremos un CNI, como es un CNI, respetable y respetado por todos los servicios de seguridad internacional. Ahora los indicadores muestran que no existen infecciones compatibles con la infección Pegasus. En las próximas horas pondremos esta información a disposición de la justicia con los informes del Centro Criptológico Nacional para ampliar la denuncia que ya presentaron. Margari, errespetatu egin behar dela CNIa, errespetagarritasuna, Margari, zaila ez da? Hori bai, ikusi ditugu hor bideoan, emakume bat fusilatu dute, beste emakume bat jarriko dute, Margari hortxe, hor ere esaten infekzioa ja ekidin daitekela, ezakibila COVID-at Pegasusa zerta zaizian, baina bapatean emakume mordotxo bat agian fidegarritasun hori emateko ez dakit oso dago. Bai, bueno, zorionak emakumea izatea ni beti egongo naiz, bada zerbait nahiko nukena, egu galtzea, baina CNIaren sinesgarritasunaren hori nek estragatzen da, egin dituztenak egin, eta ez dute argitu ere egin nahi, nola liteken euren presidente burua zelatatua izatea, zer egiten duen inteligentzia zerbitzu batek hori detektatu, salatu eta geratu gabe, beraz, sinesgarritasunan ikuste dut oraingoan ere, lurrazpian gelditu zaiela. Bai, bueno, hori, zuk esan dezu, pozgarria dela emakumeak izatea, Margaret Thatcher emakumea zen. Beraz. Eta ikeragarrizko sinesgarritasuna, gainaekik oso estiman du ere Margaret Thatcher, baietz? Bai, eta Hillary Clinton. Gogoan har dezakezue bere izan delako beligeranteena. Uste dute gerra gehien piztu dituena izan dela, beraz, argi askotan ez, kolore bat ala beste emakume agintariak eskuinekoak izan daitezkelako oso erreakzionarioak. Eta egia da, azkenean balioen baitan ere eki behar dela persona, generoak zuzenen eragiten badu ere ez. Orduan, bueno, badago puntu interesgarri hori, eta eztabaida askatu gabe hori, baina hala eta guztiz ere, gure Margarita Roblesek... Margaret Thatcher eta Margarita Robles. Esango dizut, niri bintzat Thatcherren estila gehiago gustatzen zitzaidan. Roblesen estilo ez da izan oso dotorea, zabar xamarra izan delako eta besteak bestek gezurretan aritu delako. Eta hori ez da egiten. Hobe da gilik geratu eta ez gezurrek esan. Robles. Baina espainiarrak dira. Margaret Robles. Ezin zaie askoz gehiago eskatu espainiarrak direlako. Espainiarra eta, bueno, eta gezurrak ez esatea eta entzuketak ez egitea, ez esango izuet. Hori badakizue askoz azkarrago edo askoz hobeto egingo genuke, gure sare propioak izango bagenitu, gure komunikabide propioak, gure saretze guzti hori gurea bagenu. Eta hortan da ze EH.com.
Udalbiltzak EHko kooperatibaren bidez sustatu nahi du telekomunikazio burujabetzan urratsak ematea. Hau da, sare ireki neutroa eta publiko komunitarioak herritarren esku jartzea eta beti bi eskalatan edo bi mailatan, eskala lokalean eta eskala nazionalean, beti Euskal Herriko ikuspegiarekin. Aholkularitza, laguntza eta proiektu gintza egingo lirateke interesa daukaten udalerrietan, sare horiek aurrera eramateko, herri horiek nahi badute tokiko operadorea ere sortu, laguntza emango lieke tokiko operadore hori sortzeko eta dinamizatzeko prozesua, eta baita ere tokiko gobernantzan. Eta gero beti Euskal Herri maila nazionaleko gobernantza batekin ardaztuta. EHkomek orduan ez ditu sareak ustiatuko, horretarako tokiko operadoreak daude. EHkomek nahi duena proiektu honekin ere bai da, orain arte abandonatuta edo arrakala digitala pairatu duten egoera ezberdinei aurre egin. Bai arrazoi geografikoengatik internet konexio duina eskuratu ez duten herritarren kasuan, edo bai arazo sozioekonomikoengatik internet konexio bat kontratatu ezin duten familien kasuan. Kezkatuta balin badago, lasai, Udalbiltzak ez du txalapartaren bidez sortutako uinen baitan operadorea montatuko. Txalaparta egia da, jatorrizko komunikazio tresna izan bazela, gaur egun beste funtzio batzuk betetzen baditu ere, ez da operadore bat, baina ziur ezagutzen duzuela baten bat, gertuan zeuok ere, akaso egoera horretan, besteak beste, fibra ez duzuelako zeuen baserrian, edo eta besteak beste, hilero ez dagoela aurrekonturik etxean ordaintzeko hau edo beste. Tira, bide horretan, esperientzia interesgarria da abian jarri dutena, eta bide horretan, lagin batzuk laster ikusi ahal izango ditugunak. Zer izango ote da hau? Tokian tokira bakiko dute, sare propioa izatea da, publikoa, bertako herritarren jabetza izango duena, eta operadore bat montatu nahi duenak ere izango du horretarako aukera, baina honek guztiak laguntza eskainiko dio nahi duenari eta proiektuak han eta hemen martxan jartzeko aukera eman ere bai. Hau zergatik da pozgarri guretzako, akaso 11 iritsi ez den tokitara iristeko lagungarria izango zegulako EHkom. Naroa. Wow, clap. But now is the moment. Oh yeah, in Donostia, yes. Donostia, 12, Wyoming, 12 point. Donosti, 12 point. Arte Derak, no, Hilton. Hilton hotela, ez dakit Paris Hilton etorriko otedan estrenura, berdintzaigu ere,
Baina latza, tamalgarria Donostirekin egiten ari direna, ez da beste behin esan eta esan gabiltza turismoarekin gertatzen ari dena, hiria gainezka, bertakoentzat lekurik ez bizitzeko, ezin sartu inun bizitzen, ezin ilajan, baina Hilton bat egingo dugu, hau pazuek, ez da? Bai, hori izango da, Donostiarrek dituzten beharrak asetzeko, Donostiarren premiak asetzeko ez, benetan salagarria da, ez? Hainbeste urte utxik egon den eraikin bat, hainbeste... Eraikin zoragarria. Bai, kultur eraikin bat, zerbitzu publiko bat ematen zuen eraikin bat, hainbeste eztabaidaren ondoren eta ez dakit zer iritsi da azkenean zer izango den erabakitzera, eta udalak esana zuenean Donostiak aski hotel bat zituela, hau ekartzen digute, ez du justifikaziorik eta berriz ere Donostiarrentzat ikusten dut mingarria dela, ez nahi dutena egiten dute, eta patente de korso deitzen zitzaion garai batean, antzeko zerbait dute. Berriz ere hauteskundeak irabazteko esperantza guztiakin egiten dutelako, urtebete falta da hauteskundeak izateko, eta eneko goiak hau ateratzen du, badakielako, inolako kosturik ez duela izango beretzako, eta, bada larria. Kosturik ez, segurazki onura. Kontua da, Diabrugaren abokatua izango naiz pixkatean, baina Donostia beteta dago beti, eta hotelak beteta egoten dira. Esan nahi dut, jokaldia oso ondo atera zaiela gainera. Orduan, Donostia bilakatzen ari da, turistentzako hiri bat, ez? Beste gauza batzuk alde batera utzi, eta noski hori aukeraketa bada. Donostiarrak bitartean astinarra gara. Esate baterako. Beste abokatu lan batzuk egingo ditut. Izan ere, egia da Donostia alkate oso altua daukagu, eta Donostia turistez lepo dago, eta hilero soldata iristen denean, kriston hostia jasotzen dugu, alokairua ordaintzeko, eta bestela zorte hon hipoteka batera iritsi bazara, ze 400.000 euroko etxe bat erosteko hipotekaren adelantoa bakarrik hipotekatzeko beste arrazoi bat ere izan daiteke. Zertara iritsi nahi ote nuen? Donostiarrok gure zerbitzu publikoak geure poltsikotik ordaintzen ditugula, eta zerbitzu publiko horiek turismo sektorean esku daudela, beraz, noski, nola ez dira egongo ba, hotelak goraino beteta, merke ateratzen bazaie, hirigarbi bat, giro polita duena, hondartzak, jateko ona, edateko ona, Ezaztu surfa egiteko olatu erraldoiak? Surfa egiteko olatuak, eta mokadu guretzako garesti direnak, baina joan Parisera eta eska ezazu antzerako zizkamizka bat balioko du 20 euro. Eta hemen ez hainbeste, ederki bizi dira beste behineren turista frantsesak eta Madrildik datozen aberatsak. Beraz, hemen nork irabazten du, baten batek bai eta asko gainera. Hauteskundeak ez dira izaten oso gauza justua, izan ere, asko baldin badituzu engainatuta 2 minuturo autobusa etzarrita edota kontxara eramango dituen metro bat alakoa bezala jarrita, guztia ondo lotuta eta ondo itxita. Ez dakitekin, baina orentxe esan duzun guztiarekin kalkuloak egiten nahi naiz. 400.000 euro, hipotekak, alkilerrak, eta atea zaizkian zenbakiekin uste, igual Hiltonen gau bat egin dezakegula. Ez da? Azpazu ezagun egungarren programa Hilton. Egungarrena ez, 200.000 Hiltonen okupatu egingo dugu Hilton. Eta detaile garrantzitsu bat, zerta edo Hilton hau jarriko den tokitik gertu zer dago, eliza bat bai ez, askabide ere bai. Hori da, kaina al mono. Eta orain kaina al mono zeinek, betiko moduan, kildoktoreak. Eta ez naiz asko luzatuko, izan ere gauzek bere baitan asko diote batzutan. Entzun, ikusi. Ez omen dute beldurrik, ez. Pekatari gizara joak, gu geu, zenbat garen, pekatariak nortzuk diren, geroz eta zalantza gehiago dauzkat, Y tengo que deciros que gracias a que venimos
hemos podido rescatar a más de 1000 bebés. Nadie nos va a impedir rezar. Entzun duzue? Bizia salbatu dietela 1000 haur txiki baina gehiago hori. Hau, delitua, hauxe bera da, Así que gracias, Irene. Somos más y seremos más todavía la próxima vez. Ni tú ni nadie nos impedirá rezar. ¡Viva España! ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva España católica! ¡Viva! Epa! Viva España Katolika! Eta viva Cristo Rei! Galdetu dituen amonei, bizirik baldin baituzu oraindik edo bestela googleatu eta jarri rekete hitza, ea zer ateratzen zaizuen. Esaldiak nahiko antzerakoak, kasualitatea izango ote da. Puerta del cielo, estrella de la mañana, salud de los enfermos. Hor jartzen zuen, doako zerbitzua, ekografia egiteko. Kalean gelditu behar da, ustez aurdun dagoen emakumea ekografia egiteko eta esateko ez dezala eten bere biziagatik eta etorkizunean egon ziteken beste batengatik kalean jarretako furgoneta batean. Nik honi baiketa deitzen diot besteak beste, hau nik, Galdetu diezagukegu epaile bati, interpretazioak oso interesgarriak izango lirateke, ziur. Refugio de los pecadores. De veneración, Virgen digna de alabanza, Virgen poderosa. Eta alaxe diote, errezatzea, errezua ez dela delitua, aizue, fedean noiz da delitu ba. Gauza da, baten aurka jazartzea eta are gehiago berari dagokion eskubide bat oztopatzen jartzea. Imaginatzen duzue, Anoetako estadioan jende hau bera, esanez, beltzak ezin dutela Anoetan sartu? Imaginatzen duzu? Santa María, Santa Madre de Dios. Eta bideo honetan, sare sozialetako ikerketa honen hasiera besterik ez da hau, izan ere oso toki interesgarrietara ari gara iristen. Ez dutela beldurrik eta horretan segituko dutela espetxera eramaten badituzte ere. Hau ez da ez edonolako apostua, Gauza da honen atzen zein ote dagoen, goazen ikertzen hastera. Eta egoera honetan, gure ikerketaren lehen urratsa, lehen geltokia Txiolandian, Twitterren egin dugu, eta bide horretan lankide eskatuko dietea zer gehiago daukagun erakusteko. Hortxe ikusten duzue, abortorioak dira askabidekoak eta hortxe argi eta garbi, Viva Cristo Rei. Lehen aipatu dizuet oso eslogan ezaguna dela besteak beste Espainian, Penintsulan, Espainiako estatuan, milaka eta milaka lagunen heriotza ekarri zuen lelo bat delako. Askorentzat lehen aldiko kontuak dira, baina eske asko ez ditugu berreskuratu. Oraindik ere asko dira lurpean segitzen dutenak, baina hauek oso kezkatuta daude, astean behin haurdunaldia bere lege, baimen, arau eta baldintza guztiak beteta haurdunaldia etetera joazen, emakumeak aldiz bai. Hori bada kezka iturri eta estatu arazoa. Zergatik ote da estatu arazoa? Eta bide horretan aipatu nahi dizueguna da, Txiolandian badagoela zer kontatu gehiago. Eta Txiolandian gauden honetan, erakutsi nahi dizuegu aditu kuadrilla bat badagoela. Eta aditu hauek hemen ikusten duzue bat, hau honezkero Donostian egin ez zen prozesioko irudietako bat da, eta hemen ageri da gizon bakar bat, hau ere, Viva Cristo Rei izenpetuta ondo idatzita daraman, esango duzue, baina zein da gizarajo hori? Gizarajo hori norden ez da garrantzitsuena, baizik eta nork idazten duen txio, eta txio hau zein idazten ari den ikertzen hasi garenean, jabetu gara, badaudela erakundein bat abokatu katolikoak, bestelako erakunde katolikoak, eta hauek analistak dira. Analista eta enpresariak, gauza bitxia, interesgarria, enpresariak, analistak, politikariak eta txiolariak
hauek izan direlako besteak beste, zer esaten zuen enpresario honek, Kukerella abizena daraman enpresario honek? Persona bakar bat zegoela, Donostiako Artzai honean, Gipuzkoako apaiz baten erruz. Apaiz koldar baten erruz etzela bertaratu Gipuzkoako komunitate katolikoko ordezkaririk. Eta ari honetatik tiraka segitzea erabaki dugu, eta gaurko ikerketaren zatia izango da Kukerella hau zein letxez den. Kukerella honen ikerketan segita, ara nora iritsi gaden, benetan hau interesgarria dela eta espero dugu gaur txapak gehiagirik ez ematea Kukerella jaunarekin. Nueva conexión aquí en Periodista Digital. Es un placer poder hablar sobre lo que ha pasado en el Capitolio con la persona que nos ha mantenido informado durante todos estos meses en su cuenta de Twitter. Hablo del empresario Marcial Cuquerella, la persona de referencia para nosotros a la que hemos tenido que recurrir, visto que los medios, tanto escritos como las televisiones, estaban vendidas a un único postor. Eta esango duzu, atorrari burua juntzaio, zeria, Kapitolioa zizketan. Ez, hau benetan interesgarria da, Ameriketako Estatu Batuetan abortu eskubidearen gainbehera halako mugimenduekin batera datorrelako. Argi, hau denak rekonkistara datu zela, ez pentsa Macarena Olona kasualitatez aurkeztu dutenik Al-Andaluzen. Argi, hau mundu mailako kontu bat delako. Eta esango duzu, Marcial Cuquerella honek zer dauka esateko Kapitolioari buruz. Zein da gizon hau? Aizue, periodista digital bezalako edabide neutro eta praktiko, osasuntxuetan ageri den heinean, entzun, Kapitolioko inbasioari buruz egiten duen irakurketa benetan oso argigarria delako. El equidistantismo, el liberalismo melífluo que impera determinados discursos políticos, ahora mismo lo que están es asustados porque dicen, Trump ha caído, han caído mis valores. No, tío, no, al revés, todo lo contrario. Trump ha caído, que efectivamente ha caído, luego ya veremos si resurge, pero ha caído, pero los valores siguen ahí. Y lo que tú tienes que hacer y la obligación que tú tienes ahora mismo es defender los valores que hasta ahora encarnaba esta persona, porque has dejado engañarte, has identificado, has seguido el discurso político de la izquierda de decir que esta persona encarnaba esos valores. Bueno, ez naiz gaiztu izango egia da, boxekoa da. Sartu du Twitter kontuan eta ikusiko duzu askabideko aipamena egiten zuen Gizarajo horren argazkia jarrita eta Gipuzkoako apaiz koldarren aipamenaren azpikoan Macarena Olonaren promozio kanpainatxo bat zeukan. Baina tortura txiki honekin bukatzeko Cuquerella pixka bat gehiago merezi du, honek merezi du. No, bueno, fenomenal. Trump, nunca pongas tus esperanzas en una persona que se te pueda morir, como decía San Francisco de Borja, ¿no? No pongas tus esperanzas y tus valores y tus convicciones políticas en una persona, porque eso es el redentismo, porque al final de ahí surgen las dictaduras y de ahí surge el enaltecimiento de determinadas personalidades en vez de determinados valores, ¿no? San Francisco de Borja existitzen. Baina orduan esango duzu, bueno, baina orduan zer? Ez bata ez beste, Espainian kopla antzekoa ez zaizu ezaguna egiten. Gu ez gana ez alderdi sozialista, ez alderdi popularra, gu zeintzuk gera, zenbat gera. Dalako 2022 urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko emakumea gure gorputzaren jabe gera, emakumea gero eta aldunago gera, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista.
Eta pentsatuko duzue, hau bai albistean, naroa serio izketan, nik ere gauza bera pentsatu nuen. Baina izuek gauza badago puntu batean ez dakizula nondik heldu, baina bestetik eskatzekoa bada. Eta honekin gaurkoz bukatuko dut. Mezu garrantzitsua honek jarraipena izango duera. Ze uste duzu, kukereilarekin hasita bukatu, gehiago badaude. Baina El Toro Telebisioni datorren astean helduko diogu. Gaur, azken mezu bat. Aborto eskubidea ez da aitortutako eskubide bat, salbuespen bat da. Eta salbuespen horren baitan, segun zein dagoen gobernuan, segun zein dagoen gorenean, segun zein dagoen nun han, konstituzioak aitortzen ez digun bitartean, ez gaude behar bezala babestuta. Eta babestuta edo oinarri juridiko nekori gabe bizi garen garaiotan, zerbitzu publikoak ez dira izango osasun etxe publikoetan, bestelako osasun etxeetan izango dira, eta zein erreza den halako osasun etxe edo klinikak erasotzea kasu honetan. Ez ahaztu baina, zerbitzu publiko bati buruz ari garela. Ez ahaztu, hau oso garrantzitsua izango delako, emakumeok haurdunaldia eteteko eskubidea bermatu dezagun. Batez ere publikoki, izan ere kaltea handiena gutxien dutenek izaten dutelako, ze uste duzuen. Aberatsek ez dutela abortatzen da. Ekil doktorearen espitz zoragarri hau eta gero gauzatxo bat komentatu nahi nizuen. Izan ere, larun bat honetan ere aukera izan nuen gainera komentatu diet. Emakume bat, hurbildu zitzaidan, adinez, ja, pixka bat nagusiagoa. Esan ez, kolpez-kolpe ikusten zula astero, eta ikeragarri gustatzen zitzaiola eta kriston parra botatzen zitula. Beraz, neskak, irutzen zait gaur, ez nizun zure izena galdetu. Baina bihotzez, gaurko saioa zuretzat. Zalantzi gabe, botein behar non. Noski baiet. Botein behar non, ze olioi purdia jarri zen idan zoroa ginela eta posten geniola asteazkena. Ondorioz, gaurko saioa zuretzat, potiola bakizu. Bakizu zein zinean, baina bueno, orain beste emakume zoragarri baten bilagoaz. Izan ere, bera, hain zuzen ere, Josepa Antxoni Aranberri, hola esan da, Josepa Antxoni Xenpelar. 120 urte bertso hauek egin zituela. Ez nuen bada pentsamendurik zuri bertsoak jartzeko, baina lagunek esan didate isilik ez egoteko. Motiborikan ez dugu eman zu horrela mintzatzeko, ez diren gauzak esan dituzu dina da minberatzeko. Zenbat alditan zuzendatzeko egin ditugu errezoak, pena handia ematen zigun emazte eta gurasoak. Zeinek pentsatuzu gure kontra hola jartzea bertsoak, ez gara badazuk uste duzun bezainen bidiosoak. Ibai Zabalen sari txiki bat irabazteagatikan, gogor etorri zaizun guztia esan duzu gugatikan. Nik esan behar banu munduan zaude gaur gure gatikan, zuzendatzeko sendagarririk ezan inongo botikan. Eta hause ikusi guna, 120 urte erreix esaten da, orain dela gutxi entzunon gainera, zenbat sortzaile egon diran, zenbat emakume ezintzutenak bere garaian ez bertxotan ibili, ez trikitia jo, ez panderoa jo eta ezkutuan, emakume haiengatik. Zuek bai zinatela benetako borrokalariak, eta egun jarraitzen dezuenak. Beste borrokalari bat, panderoa esan da, zein? Zein da? Maurixia. Gure Maurixia, Euskal Herriko Maurixia. Mauriziak ez du inor hil, sormane jaialdiaren barruan ardatz nagusia Galdakao Ostiralean. Txapo. Estudié
ze saioa dijoak egon gaur. Emakume bat, kontuatzen zate, emakume borrokalari bat. Nun? Amaika telebista, han. Kolpez kolpe, han. Hain zuzen ere, neska, gaur saio polita geratzen nahi zaigu, ez da beste behin, barkatu. Akaso 89 gerrena izango delako? Egun garrenaz izango da, ajea edo indartua? Ajea ostean. Egingo dugu zerbait berezia, egingo dugu, ez? Bai, beharko. Akaso kontatuko dizugu datorren astean zer egingo dugun eta akaso gonbitea luzatuko dizugu, ezta? Edo GoPro batzuk jarriko ditugu... Delitua izan daiteke. Ez. Edo zer gauza delitu da gaur egunekin. Akian ez da idea honena. Ez da idea honena. Eta eskaxia gauza bada, baina miseria erakustea ere ez da kontua. Aurrerapen txiki bat. Bota, ze orain badakit emakume ardatzen gaurko elkarrezketari aurkezpena egingo diozula, baina iragarriko dizuet emakume ardatz seriaren barruan Mauriziak ez dau inor hil zen letxez dan, esplikatuko digula ordu erdiz Ines Osinagak. Hoi, plazerra. Ines, entzutea beti da plazerra. Beraz, entzungo dugu emakumea ardatz sail horretan. Beste gozatxo bat, egungarren saioa dugula datorren astean, zer iruditzen zaizue bideotxoak bidaltzen badizkigutzuen nahi duzuen hoi? Zoriontzen, zuen harrikada botatzen, txisteren bat, esaten zoratua gaudela, harri bat ez bota, mesedez? Bai, harririk gabeko kritika nahiago. Kritika gutxi, bale? Osea, dena ona. Behar den guztia. Hobetzeko balio badigu? Hobetzeko balio badigu, ongi etorriak, ze ungarrena ingo dugu, baina espero dugu hemen egotea berrenguarrenean, ez da? Bai, eta bostungarrenean, eta amaiurraldia. Amaiurraldia, bikain! Guk egin dezakegu gure amaiurraldi propioa. Guk ere jarri dezakegu amaiurko falo puska hori hemen. Eta guk ere 500 saio. Hilton okupatuko dugu, eta Hiltonen jarriko dugu zakil falo erraldoi hori. Hortxe utziko dut. Hau esan eta gero, gauza gutxi ja esateko, zeia esan ditugu denak. Eta orain, emakume ardatz. Liatu baino lehen, emakume ardatz gaur emakume bat, aski ezaguna duzuena, gehien bat hemen gurean, eta bere ibilbide oso luzean. Plazerra, beti bezala, eta oso ezaguna. Zuentzat, Tesandonegi. Aipatu dezuna, planoetan hainbesteko harreta jartzen ez, hasten geran da presio itzela. Bai. Hainbate emakume kazetariri egindako elkarrizketa, halako ikerketa bate egin zuten ez orain asko. Eta harritu ninduen nola guztiek izkutatu gabe, argi eta garbi, ez zuten esan gozea pasatzen zutenik, baina presio ikaragarria bai. Zuk hori asko nozitzen dezu? Bai, kontua da gainera, ez dezuela besteengatik egiten. Niretzat importantea, ze pentsatu dezakegu, gizartearen biktimak eta bagera, noski. Baina batez ere da, gero, zuk, nik seri baten edo lan egiten dudanean, ez? Ematen dituzu taila batzuk, neurri batzuk. Ez dakiz, 38 eta, no sé. Eta, klaro, gero, arropa aprobatzera jote zeanean, egia izan behar du. Tardun hor mantentzeko, eta egiten duzu zure buruagatik. Trago txarrik ez, nik behintzat egiten den dene buruagatik. Trago txarrik ez pasatzeko, momentua iristen denean. Txorrada bat ematen du, baina azkenean nire burua zaintzeko modu bada, nola bait. Igual komplexua da, edo aitzakia da, nire fuertetik, baina bertzia zu, da nola zaindu dezaken nire burua gehiago. Arragal egoten saiatzen. Zargal banago, segurtasun bat ematen dit, badakit mundu horretan mugitu nahitekela. Erosoago. Eta, eromena da, badakit, norberak izan beharko luke libre, dan bezalakoa agertzeko edo, bizitzaz disfrutatzeko, ez, nirik jatea piloa gustatzen zait. 38 zenbakia, badirudi suarekin askotan ditez. Bueno, 36 danean, baina badirudi 42, ez beste maila baten, ez da? Bai, nola defendatu zure burua, nola aurkeztu zure burua munduaren aurrean. Eta 18 taila daukazunean, hobeto defendatu dezakezu zure burua. Terrible da. Eta adinarekin gainera, ez? Ekuazio hori
bidatuak sartuta. Bai, zenbat eta zarrago ordunetan goze gehiago pasatzen duzu. Adina erditzaren bat izan duenak 38ari eutxi izana ere, ez? Helburu ez dela, 38ari helburua da, ez? Eta badirudi horrek ematen dizula, aipatu duzuna, segurtasuna eta posizio indartsoa. Segurtasuna ematen dizu, eta orduan zurea defendatzeko edo zure lana defendatzeko argudioak ematen dizkizu edo indarra. Bai, eta gizartea da, baina gu geu ere, gara, noski, baina nola aldatu hori, ez? Osa, nik ez, segurazki, desamarrun neoliberal batek baino. Honetaz, konstiente ez den norbaitek esango luke, jode, baina badaukazu, ez? Zure burua, osa, esan nahi. Oso derki zaude. Ederrazea, ez. Ez, ze horrek segurtasun faltak ematen dit, edo kendu egiten dit segurtasuna, orduan, niretzat importantea da, seguru jatea. Ila ondo okitza bezala, edo aurpegia gutxi gora. Claro, lehenkoan, Ibaiekin justo, aipatzen genuen, ez? Nire beldurrik handiena edo, nire karikatura izatea da. Nire buruaren karikatura, ez? Orduan, gaztaroari euste hori patetiko bilakatu daiteken momentu baten. Orduan, niretzat zaila neurtzea, ea ematen dudan behin izan nintzen horren karikatura. Obsesio pixka daukat horrekin ez pensa. Hori zer da, badirudielako espazio batzuk, aisia, adin batetik aurrera emakume ontzat esan dezagun, tokizkapoko izan gaitezkela, izan dezake neurriarekin, edo ez, adinarekin. Edo adinarekin, edo itxurarekin batez ere. Irudiarekin. Bai. Egoera politikoarekin, politiko esan nahi dute ama, ez ama, zenbat, bereizita, ez? Claro, baina lenguan esaten genuen, ez? Gizonezkoek libre daukate, ez da? Gizonezkoak, bai, ez dira honetaz konstiente, ez dute horrelako presio, badute, pentsatzen dut baita ere presio bat, ez? Baina emakumeak dagoaguna, hori ez, adin bakoitzari dagokion irudi eta jarduera eta jarrera eta eginkizun bat edo batzuk egiteko presio handia daukago emakumeok. Zer da biltzura adineko emakume bat, parrandan. Ni ondo sentitzen, oza, ni gazte sentitzen naiz. Egia da aldatzen ari dela, Dibortzioen igoerarekin pentsatzen dut aldatzen ari dela hori. Badu ez, zerikusia, aipatu duzuna beldur hori, infantilizazio edo karikaturizazio edo erridikulizazio arrisku edo puntu bat izan dezakela. Egia da, gaur egungo 50 ez dira garai batekoak, ez direla garai batekoak, zorionez. Nik ikusten ditut nire lankideak edo, aktoreak edo, aktore ez direnak, 50 urtekin, oza, garai bateko edo herri txikitako 50 urte horiek ez dira. Bago jendea señoratu egiten dena, ez? Señora nola esango zenuke euskeraz. Señora. Andrea, atxotu. Zentzuaren arabera izan daiteke, atxo hitza negatiboki erabili izan delako. Batez ere ez pixka bat etxera biltzarena eta... Baina, atxotzea ez da adin jakin batean gertatzen den zerbait. Adinekin izan zaitezke atxo edo agure. Bai, atxo hitza beti sukaldera, ez? Sukaldean gordeta, ez? Gerratzen den norbaitena, ez? Hori da, bai. Eta justu hain zuzen ere, akaso zapalduena denaren erredikulizazio, ez? Era hori, kontzeptu bezala. Eta hori bilakatzearen beldurra ere. Baina, igual gakoa bizirik egotea da. Osa, bizirik sentitzea, ez? Gauza desberdinak egitea. Aktore izatearen abantailetako bat, baldin badauka, baten bat. Aktore edo ez, gure mundu honetan mugitzaren abantailetako bada, beti zaudela bizirik, beti zaudelako arriskuan bezala. Arriskuan edo ez dakizulako urrengo hilabetean zer egingo duzun, eta hori hola da. Horrek ematen dio bizitasun bat bizitzari beste lanbide batzuk ez daukatena. Aktore izatearena erabakitzen da edo jabetzen da norbera. Barruan dara mazulako eta momentu batean jabetu benetan naizu. Nik aktore izan nahi dut. Edo aktore ba naiz, baina
profesionalki nahi dut aktore izan? Zina, lehenengo gauza egin nuna 17 urterekin estatu batetan nengoela. Eta gustatu zitzaidan asko, eta orduan aktore izan nahi dut, jakin izan banu. Eta gero iristen da momentu bat ez dakizuna beste zer egiten. Egiten dituzu beste gauza batzuk, baina beti gauza berdinaren inguruan, ez? Sormenaren inguruan. Eta egia da, nik gaur egun ezingo nukela, beste remediorik ez banu edo... Baina, bada fedea eta konfiantza, oza, badaukat fedea eta konfiantza bizitzaren gan nola baita. Eta hori ez, sormena, sortzaileek konsideratzen zaren momentutik ja ezin dezu besterik egin. Sormena oso importantea. Sormena berez mundu guztiaren bizitzan da importantea. Baina batzuk bizi dira hori alde batera utzita. Eta ni miresten nago horrek, ez pentsa. Osa, nola bizi da bat egunero, sormena alde batera utzita. Akaso norberak sormena bere... Bai, izan daiteke, dendari bat izan zaitezke eta sortzailea izan, ez esan nahi. Elite bat dala, ez, sortzaile, ez. Zure lana, modu sortzaile batez egitea da importantea. Baina badago jendea hori lurperatuta daukanan, nola baita. Baina, eta hori, eta azkenean aktore izateak behartzen zaitu bizirik egotera. Badira denboraldiak noski, ez batzutan esatezu, sofan geratu eta ez altxa. Baina ez daukazu aukerarik hori oso luze egiteko. Bai, ez egon kortasun horrek ez? Lan bila aritze horrek edo bintzat, paper bila edo lan bila? Bai, hori kudeatzea da gauzari komplikatuena, nik uste, denontzat. Kudeatzea, lehenengo hori, konfiantza edo finkatzea zugan, ez? Beti ateratzen da zerbait, eta hala da, beti ateratzen da, baina badaude, bolada batzuk, ez da, joder, nazkatuta nago, ez? Jakiteaz, izango da nitaz, irailean. Ibilbide sendoa daukazuen emakume aktoren egoerak berez sendoagora izan barko luke? Izan barko luke. Eta? Izan barko luke, noski. Adinak ere hortan eraina dauka. Aurre iritziak, ez? Askotan itzain aipatu ditugun paradigma horiek. Iristen da, 50 urteko emakume batek ez dauka lekurik nola bait fikzioan, ez? Eta ni zorte duna sentitzen naiz. Badago, lan orain ere telebistan banago, ez? Telebistan esan eteren fikzioa egiten, eta... Baina nire inguruan talentudun emakume piloa dago lanik egiten ez duena, edo ez aktore moduan. Egiten dugu ez da gauza batzuk, ez? Egiten dugu aktore zuzendaritza, edo egiten dugu gidoi idazketa, edo beste gauza batzuk egiten ditugu. Baina... Iruditzen zait batzutan zure burua hainbatan gutxi etxe egiten duzula profesionalki bintzat azaltzerakoan, eta askotan zuhurtzia kontuera izango da, ezta? Ez ni aktorea naiz bakarrik, edo ez aktorea, baina izan naiteke zuzendaria. Baina bada zure buruari esaten diazun zerbait, ni zer naiz aktorea, eta hori erabaki hori hartzea importantea da. Ba, ezta, zuhurtzi zera bat, ez? Prudentzia, zaintza bat, ez? Bai, zen nahi dit izan, ez? Eta nolabait, bizitzak entzun egiten du hori. Zertan egin nahi dezu lan. Baina gustatzen zait, beste guztia, idaztea asko gustatzen zait, arte beterako. Edo orkestea, edo kese. Baina nik aktore izan nahi dut. Baina bada, ez da zure bizitzaren hasieran edo 20 urterekin hartzen duzun erabakia, aktorea naiz. Egunero hartu behar duzun, esnatu berritan, zure buruan izten duzun ni aktore naiz. Ze hizkuntza festa dukazu? Zenbat hizkuntza menderatzen dituzu? Ze askotan entzuten dizu ahozkera ikaragarri ona daukazu, badakizu gainera modulatzen, baita ingeles jankia edo ez jankia. Tesa Andonegi zenbat hizkuntza menderatzen ditu? Menderatu bat ere ez. Zenbat hizkuntzatan murgildu edo igerian ibilizera edo zure bizitzan zenbat hizkuntza igaro dira? Gaztelera eta euskera, noski, eta saiatzen naiz ondo egiten biak. Baina egia da, elebitasuna ez dela erraza, hor zaudez, hor mugitzen zea. Baina konturatzen naiz,
erdaldun elebakar askok baino gaztelera hobea daukadala. Hori da. Interesa daukadalako, gustatzen zait irakurtzea eta ez. Baina ez dakit, hizkuntza bat lantzen duzunean bestea ez zote den elbarri geratzen. Ez dakit, elebitasun totala posible dan. Baina, gero frantsesa, txikitan ikasi nuena, gurasoek interesa handia zuten, eta ikastola eta gero, joaten ginen Andereño Danielen gana, frantsesa ikastera. Eta telebista asko ikusi izan dugu tala. Asko gustatuko litzaiake frantsesez lan egitea esaterako. Eta hori, posiblean zerbait da. Eta gero estatu batuetan egon nintzen urte betetan inglesa ikasenan. Baina mantendu dituzu? Bai, mantentzen zait. Hori lana da, ez pentsa, oso horreza da hizkuntza bat galtzea edo. Bai, saiatzen naiz pelikulak bersio originalean eta ikusten inglesak edo. Gurasoak aipatu dituzula, pentsatzen du frantsesa Aldezarrean, Donostiako Aldezarreko gaztaroko, ez? Justo, frantses klase bai, Akerbeltz tabernaren aurrean zegoen Andereño Danielen akademia. Eta hori ikastolako guztiak, joten ginen ara. Guztiak edo ia guztiak. Garrantzia ematen zioten, belaunaldi ez, zuen belaunaldiko gurasoek frantsesa ikasteari, akaso frantsesa bereiek ikasi zutelako, muga ere gertu dagoelako eta nola ez jakin, ez? Oso daigarria da, hemen ze jende gutxik hitz egiten duen frantsesa, muga bertan egon da. Eta muga badakigu iparraldea dela eta hori guztia, baina bertan frantsesa ere hitz egiten da. Kuriosoa, Frankoren garaian frantsesa ikasi izana, eta ez, ondoren ez... Eta ondoren ez, bai, bueno, inglesaren, bai, azkenean inglesa gailendu da, ez, mundu mailan, baina, bueno, biak ere ikasi daitezke, ez, ratik ez. Bai, baina ingelesa mundu mailan gailendu bada ere, Ipar Euskal Herrian eta iparralderago jota, bai, nola ere... Gaztelegazko oinarri edo, ez, gutxinez helduleku batzuk, gehientxonek badituzte. Bai, ja, bertan ez, bai, iparraldean. Bada igual gu ere banatzeko beste modu bat, beste estrategia bat, ez? Azkenean iparraldea eta hegoaldean nola batzen dira, bueno, izan zitekeen ere frantsesaren bitartez. Hor, aipatu izan duzu, zu Azizaren familian politika oso gertutik, oso modu intensoan, gertuan, ez da ezoikoa, ez? Alde batetik, ez? Familia euskaldun bat, Donostiako Aldezaharrean, gerra ondorena, baina ala eta guztiz ere, askok beldurrez ere, akaso ez dute politikaz hitz egin ere, urtetan... Ja, gure otorduetan, aitona politikaria za Maitere izan zen, eta, bera garaian lehenengo Euskal Kontseiluko partaide edo, garaikorekin, eta izan zen. Eta orduan, gure otordu guztietan politikaz besterik etzan hitz egiten. Orduan, nik Danimarkakoa izan nahi nuen, lasai bizitzeko eta gure gauzetaz hitz egiteko. Emozionalagoa izan naiz, ez? Baina, politikaz hitz egiten badezu, edo nik beti horrela sentitu izan dut, ez daukazu lekurik. Zure buruaz hitz egiteko. Enbidiak, fikzioa da eta gezurra, ez? Gezurra. Enbidiak hitzera eman izan dit beti pelikula jankietan nola hitz egiten duten, ez? Zuzen zaude, bani ondo, huertatzen zait eta bestea. Gure familian zuzen zaude ez da galdetzen. Ezakit, hainbat familietan hori gertatzen den edo. Eta orduan nire semeekin saiatu nahiz hori konpentsatzen, baina uste beste muturrera joan nizela. Eta orduan nire semeek ez diate erantzun nahi zemun zaude horri. Azkenea zer gertatzen ari da, konpentsatzen dugula kariño falta hori edo, ez? Atentzio personal falta hori. Konpentsatzen saiatzen gara eta gehiegi ematen ditugu gaur egungo belaunaldiei. Eta orduan tontotu egiten ditugu hori da nire teoria. Era tontotuta daudela. Nire semeak, azteko. Hor, alde batetik ulertzen dizut, batetik politika, bintzat garai luze batez, gure belaunaldi eragin dieneran gizonek, ez, eraikitako politikaz, ez, zienela horre identifikatu dela politika zer den, eta gure bizi esperientziak akaso
geroz eta presenteago edo ageriago guztien digula, emakume izatea ze politikoa den, erabaki gabe, bere baitan, eta matasuna erantzi ezaiozu. Egia gizon politika zale, baina nire etxean gehien mugitzen zena, indar gehiago zuena, nire ama da. Izan da. Bera zan militanteena, nire ama zan. Da, laro eta bi urte dauzka. Baina, eta ilusioa galdu dute, hori adinarekin normala da ez, nekea biztaren nekea. Eta, gara hortako lehena, aipatzen genuna, borroka bateratu hori edo galdu da ez, bera bat. Eta uste horren nostalgia handia daukatela. Zere, frankismo garaian oso argi zegoen zeintzegon alde batean, edo, igual ez zegoen hain argi, baina hala ikusten nuen nik behintzatez, zeintzegon alde batean eta zein ez, eta bazegoen borroka bateratu bat bezala. Horrein dago dana, igual estrategia baten parte ere bada ez, dago dana oso nahazia, eta ez dakio oso argi zein aldetan gauden, eta ez? Gertatzen dena da zulen aipatu duzunari helduz, aipatzen da, gero eta gehiago, bizitza erdigunen jartze hori, zaintzaren kontzeptu politiko hori, akaso zuk aipatzen duzun garai horietan, horretik aipatu dut gizonen politika. Ez emakumeek ez zutela parte hartzen, baina oso gizonen eskemetan oinarritutako politika. Akaso horrek orain ibilbide bat izan du, egunotan edo azken garaietan, emakume asko ikusi ditugu kalean, urte guzti hauetan hainbeste ikusi edo ikusi ez den batasun baten baitan, akaso... Bai, hori beste paradigma bat, ez? Gauzak nola egin. Egon nintzen, ez daukazer ikusirik, baina bai, badauka, ez? Azkenean badagoela, deskubritzen goazela egiteko beste modu batzuk. Duela pare bat aste egon nintzen Lara Izagirre egiten ari da beste proiektu bat, pelikula baten proiektua, eta berak esan zigun hasieran konturatzen dela, berak idazten duela gauza bat, baina gero errodatzeko orduan asko aberatsagoa dela aktoreak ematen diona. Orduan, hasteko ematen dio aktoreari balore bat normalean zuzendariak ematen ez diotena. Teknikariek askotan muñekoak ditzen digute. Aktoreak baduela, ez? Sortzaile puntu handi bat. Orduan, nola egin proiektu berri bat egiteko, baina aktorearen ekarpen haina aberats hori kontuan izanik. Orduan, improvisazio bitartez eta sortu genituen hainbat personaje eta horrela. Eta zaintza aipatu dezu, eta ze importantea zen produzitzeko presio hori gabe lan egitea. Eta legin genuen. Esperimentatuko genuen, astebetez, eta ez dakigu ze emaitza aterako da, baina helburua etzan emaitza bat edo produzitzea, edo oso produktibo izatea. Eta hori buruak ezan da egiten digu kasi horrekin, ez? Ze beti da gure helburua, eta oso ikuspegi maskulinoa da, ez emakume edo gizonena, baizik eta maskulinoa. Badago, modu femenino bat egiteko, ez dela berezik emakumena, gizonek ere hartu dezakete, denok daukagu gure baitan maskulinitatea edo feminitatea. Modu femininoa da zaintzaren bitartez lan egitea. Eta gero konturatzen zara, horren ondoren, konturatzen zara askoz gehiago produzitu dezula, edo beste leku batetik produzitu duzunez maitza eta etekina tradiozuna askoz handiagoa dela. Beraz badagola beste modu bat egiteko gauzak. Gu gaude obsesionatuta produzioarekin, ez? Lan bat egin behar da, eta etekin bat atera behar da hortik. Eta hori da oso ikuspegi politikoki maskulino niretzat. Horra aipatzen da ez, emakumeen izena daramaten egoera edo osasun kaskartze mentalak ez, egunotan antxelitikoen kontsumoa. Bai, erretzaile gehienak emakumeak. Erretzaileak, sistemak produzitzera ez, edo produkzio puntu batean jartzen gaitu, baina zentzu zabalenean ez. Baina gero... Etxeetako barne produktu gordin hori, reprodukzioa, merkatu liberalean. Bai, eta aldi berean ama izan behar dugu. Nengoan
txorra bat, beste bat, tonto bat jartzen, idatzi nun, beste bat. Eta hori, azkenean, gure gizarteak behartze gaitu ama izatera, ze gaizki ikusia dago. Ez oraindik ere, uste dut, ama ez izatea. Tabe, alaxe da. Alaxe da, ez da. Noizko, ez? Osa, aldera hori, oraindik ere egiten digute. Hori alde batetik ama izan behar dugu. Baina, gero, funtzionatu behar dugu ama ez bagina bezala. Hori alde batera utzi behar da, ze eske zure 8 orduak edo 10 edo 12 orduak lanean sartu behar dituzu. Eta hori ez baina, eske ama banaiz, eta gugan sortzen duen konfliktoa ikaragarria da. Ala bizi dugu horregatik, esate baterako aktore emakumeen artean askok ez daukate, esan bela baik. Ze ez da profesio bat hori kontuan hartzen du, bueno, inon ez da kontuan hartzen. Baina ez egon kartu esunik gabe, eta ez, beti disponibile egon behar izate horrek, eta fisikoak eragin zuzena. Esate baterako, ze bentsat 9 hilabetez, edo 6 hilabetez ezin dezu lanik egin, eta hori. Claro, hemen ez dago sostengu, administrazioan aldetik ere ez daukagu sostengorik. Frantzian, esate baterako badaukatela intermitentz deitzen den hori, eta orain behar bada artistan estatutuak aldatuko du hori, hala den. Eta ze ematen dio lanbide, profesio osoari ematen dio beste ikuspegi. Onartzen da artistaren lana, lan bidea dela, batzuk okinak dauden bezalaxe, aktoreak daude, edo artea egiten dutenak pelikuletan, edo teknikariak. Eta orduan, zuk lan egiten duzu, eta gero daukazu paro antzeko bat, intermitentza ditzen dena, beti daukazuna, denbora guztien daukazuna, lan bat eta bestearen artean. Ulertzen dutelako, gure lana horrelakoa dela. Baina hori ere da, hemen txip hori aldatzea, paradigma hori aldatzea izango da oso zaila. Jendeak, gizarteak ez du guztiz onartzen. Ezakit, amorrua edo enbidia dagoen hor, edo gure ausardiaren aurrean miresmen edo miresmen eza. Bai, eta hori pixka bat oinarrizko errenta, eta ez, azkenen sustengu minimo hori ez. Hori da. Izan dadila gauza bat ala beste, askotan, bueno, kasuak hainbat izan daitezkelako, baina badirudi alperkeriarekin edo... Bai, edo... Sistema bat oso ikuspuntu liberal bat didatorela. Disfrutea gozamena ez dala bateragarria lanarekin. Uste hori oso sartu da. Sakrifizioa jabetu gabe oinarrizko errentarekin ezin duzula autokarabana bat, landetako partzela mantendu, hainbat etxe, ez? Oinarrizko errenta batekin gauza dauden bezala ere urrutira ezin dela joan, baizik eta sostengu minimo. Baina gaur egun ez daukagu hori ere. Kale gorrian ez geratzeko besteak beste. Hori da. Nahiko nizuke galdetu, Tessa Andonegiren aktore, esan dugu aktore, egunero zure buruari aktore zarela erabakiarazten diozulako, naiz eta jakin gidoiak garatzen, zuzentzen, saio ezberdinak, irratian aritzen, beste hainbat gauza gehiago, hizkuntzetan nahiko jaioare bazera ikusten da, kultur maila nabarmeneko persona bat bezala, kultua, bueno, nola irudikatu nahiko zenuke edo bizitzako erronkak non kokatzen dituzu? Edo aktore bezala ze ibilbiden nahiko zenuke jorratu edo, bueno, ametsak denok ditugu ez, elikatu behar dugu gure burua ere ez, aurreikuspen, ilusio, gogo, helburu, ama izan zera, hasi dituzu zure semeak. Hori, teorian. Bueno, bai, teorian. Baina, bueno, pixka bat zure bizi ez, espazio hori, berreskuratzen, hornitzen, zen nola horrik ikusten duzu? Azkenean, nolabait, gure etorkizun hau sortzen dugu, bueno, ezakit, igual oso hippia da ez, ikuspegi hori. Baina, nire helburua bizitzan da aktore bezala, eta bestela ere, baina aktore bezala gauza interesgarriak egitea. Erronkak. Eta gero erronkan murgilduta zaudenean, esatezuela erronka. Baina bai, horrek bizirik sentiarazten zaituelako, ere. Zer da zerbait interesgarria? Baina, zerbait interesgarria da segurazkin ere buruaren limiteak edo gurutzaraziko nauten lanak. Erosotasunetik haratago dijoazenak. Bai. Sortzaileago bilakatzen zaituztenak. Bai, hori da.
Eta hori zer da? Edo persona bezala aziarazi egingo notenak ere. Eta hori irudikatzen duzu antzerki obra batean, pelikula batean, serie fikzioan, nun kokatzen duzu? Segurazki ikusentzunezkoetan, bai. Ikusentzunezkoetan? Gehiago, bai. Baina antzerkia ere oso interesgarria da. Gertatzen da antzerkia da, nekagarria da. Eta aia da, 25 urterekin prest daude tur bat egiteko. Baina gaur egun ez dakit nik nahi deten 6 hilabete zegoen gora eta bera. Baina, bueno, hori ere izan daiteke. Atzerriko ekoizpen batean ikusten duzu zure burua? Era bat. Eta zein da halako aukera bat sortzeko bidea edo aukerak nola etortzen dira halako kasuetan? Hori jakingo bagenu. Ez, baina, azteko, zuk zure aldetik egin dezakezun gauza bakarra da, zabalik egotea, hortara. Eta nahi izatea. Gerokoak. Eta ausarta izatea, ezta? Ausarta izatea, bai, ausardia berezkoa dugu aktore. Osa, niretzat, ausardia berezkoa daukagu aktoreok. Nire ustez. Bestela, etxara aktore, bestela, ausarta ez pasara. Ez txara mantentzen. Jende asko geratu da bidean. Ez dagolako prest, hori, ziurgabetasun honi aurre egiteko. Eta normala da, egoa hor dago, ez da burua hor dago, esan ez, zeingo dezu, hemendik bilabetera. Erantzuna da, pues ezakit. Baina, bueno, kontua da oraina bizitza, ez, hemen eta orain. Eta ere esan duzuna, oraina, eguneroko erabaki hori, baina pozik zaude, aktore izateko erabaki hori hartu izanaz dola denbora bat. Damotu egiten zaidan arren, bai, noski. Hori, ikuste gainera ondo egiten dudala. Egia da. Eta ondo egiten duzu. Eta ondo dago hori, bai, norbera bere buruaren baitan ere balioan jartzea. Hori oso importante da, emakumeok ez daukagu ez, ohitura hondirik askotan hortarako. Bai, gakoa, gauza guztietarako autoestimoa bere lekuan izatea da. Eta ez da apaltasun falta, nik ez dioten jorik kentzen ezer nire burua ontzat ematen badut. Aktore bezala edo, persona bezala edo. Autoestima oso importantea da. Eta hau gaur gure emakumea ardatz, Tesa, Andonegi, Tesa. Zurekin beti gehiago ikasten ari gara, gehiemat, que estás todo buena. Ez egin, ze ilusio handia egin dizu. Berez hori da importanteena. Berez hori da importanteena. Ikuste duzue, Tesarekin beti ikasten. Neskak, amaierara iritsi gara, beste asteazken bat gogoratu, datorren asteazkenean 100. saioa on fire, ekarriko ditugu gauzatu, flipar. Bueno, musitxua denei. Eki, aiozu.